Ja. Lehen gizakiak Euskal Herrian, aspaldian Euskal Herrian gizakiak kobazulotan bizi ziren. Batzuk margolariak ziren eta inguruko animaliak margotzen zituzten kobazuloaren barruan. Beste batzuk trebeenak eizarako tresnak egiten zituzten, dantzak, arkuak, gerziak, aizkorak. Larruaren batzuk larruarekin jantziak egiten zituzten. Beste talde batzuk jotzen zen. Ausartenak eizatzera eta arrantzatzera joaten ziren. Finenak musikariak eta dantzariak ziren. Eta txalaparta jo eta dantzar diren zuten. Goiz-gotzen eta dantzarien ari zirenean urkistariak bisonte baten aztarnak ikusi zituen kobazuloaren inguruan. Bisonte baten aztarnak ari bisonte baten oso berdeago. Bestariek oso pozik jarraitu zuten. Oso guztioko baitzuten bisontearen arabi eta larrua. Lantzat hartu diot, oazen, hau! Bisontea denen artean akabatu eta posezionatzen kobazulora joan zuten. Bisontea!